Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule egondarria saiora, eta gaurko saioa abiatzeko emakume langilea esan da, zer zetorkigun edo ze irudiz zetorkigun galdetu nahi genizuen, baina geronen burua harrapatzeko asmorretan ohartu gara egondarria saioa izanik, ba bueno, testu inguruak gehitxo esaten zuela eta baserretarra ere etorriko zitzaigula, bueno, kontestuak esaten duenagatik. Hala izan edo ez izan, gure iruditegian dagoen emakume langile horretatik abiatuta, baserretarra izango dugu izpide, seguru aski, dugun irudi hori estereotipatua ere badelako, eta arlo, lanarlo horrek ere baduelako zer esana, eta zer esana duena bilatzen hasita, Alazne Intxauspe zuregana iritsi gara, ongi etorri. Eskerrik asko. Esango dugu, Etxalde Emakumeko kidea zarela, nekazaritza ekologikoan egiten duzula lan, baratze egintzan hain zuzen ere, eta Eneko kide ere bazarela. Gaurko saioari heltzeko eta baserriko lan munduari heltzeko lehenik eta behin, aipatuko dugu nekazari izan aurretik, bestelako lan batzuetan ere ibilia zarela, eta gerora erabaki zenuela baserrira joan eta hortugintzan hastea. Esan genezake lan molde oso desberdina direla, baldintza aldetik, ordutegi aldetik, ardura aldetik. Zuk lan bezala zer ulertzen duzu edo nola ulertzen duzu lan egitea? Uf, galdera nahiko sakona, ez da? Eta gaina gure moduan, kontutan hartutan nik ere nire bikotekidearekin egiten detena lan, eta pixka bat hor bai lan etxe bizitza eta dan hori ez, gure zean nasten dan hortan, ba, pixka bat, eta ere historikok ikusi degun guztiarekin, ba, pixka bat zaila da askotan ezpadaera kontziente baten egiten jakiten edo izendatzen zer dan lan egitea eta zer ez dan lan egitea, ez da, ze justuki gure baserriak aurrera eramateko lan asko egin behar izan da, aurrera esango dugu noski, baina kasu gehienetan emakumeek eraman dituztenak eta lan ere konsideratu ez dianak. Ez da, hortaz, nik konsideratzen dut lana dela zenarioak ere itea, edo zenario horiek mireztea, edo belarrak entzea, baina baita ere lana dela egunero kotasunean gure bezeroekin harremana edukitzea, jakiteko gustora dauden gure produktuekin ez edo zer nahiko luketen gutxi gorara, eta lana dela baita ere azenario horietako batzuk gure maiko platerean, ez dakiten txalada batean jartzea, ez da? Lan asko dago baserri aurrera eraman alizateko. Bai, lan asko dago eta lan molde ezberdinak ere badaude alde horretatik, eta bueno, prestatzen ari ginenean taldean agertu zen, ez? Eta batek esaten zuen bazuela berri baserri batean, hirugarren alaba jaio zenean, etxeko aitonak penaz negar egin zuela, gizonik etzelako jaio, oraindik mutilik etzelako jaio. Zentzu horretan, zerla baserri batean emakume izatea edo emakume jaiotzea? Nik usten dut honi erantzuten diola azkenean eraikuntza sozial batek, ez da? Azkenean lanan banaketa sexual bat eman da, eta horrek iruditegi bat, eta ez eman du gizonari gehiago lotu izan zaio, edo ez hola naturalki dalako, edo ez dakit jainkoak alana izan du lako, edo ez dakit zeharrazoi gati, baizik eta eraikuntza sozial bezala gehiago lotu izan zaio eremu pribatu, barkatu eremu publikoa, ikusgarritasuna duena, balorea eman zaiona, tratorea, ganadu ez dakite asamblea tara jutea, eta barreta diruari lotuta azken batean baita ere, ez, eta emakumeari gehiago lotu zaio, lan erreproduktiboa esaten dana, edo lan ikusgarritasunik ez duena, baliorik eman ez zaiona, umeak zaintzea, bosetxeko, bori ez esan deguna lehen, maian jana eukitzea, txukun eukitzea, lan ere konsideratu ez diana gauzak, baina aldi berean beharrezkoak izan dianak, baita ere baserri hori mantentzeko, ez da?
Ta gure ba, baserri inguruan esango dugu batez ere ustiapen familiarra eman dala eta hor lehen hasieran aipatu duten moduan banastu iten da edo ez da oso ondo ez berdintzen bi alde hoiek eta gainetikan lan asko egin behar da edo lan, esan lan asko aldi berean egin behar dira mantendu alizateko. Emakumeak nik usten dut historikoki ba, konstrukzio hortan egokitu zaizkion lan ez gain ustiategian ere lanak egin ditula eta ustiategiko lan horiek ere laguntza moduan egin ditu askotan, rekonozimentu gabe, ekonomiko gabe, noski, baina lan ere konsideratu gabe laguntza moduan, eta aldiz gizona izan dela, ba, bai eukiduna errekonozimentu ba, ekonomiko hori, ikusgarritasuna, balorea, eta bar, orain alderantziz egin behar izan danian, esan nahi, etxian lana asko zeunean, ba, ez dakit umeak asko dialako eta zaindu beharra daolako edo, parekidetasun hori ez da eman historikokian beste, ez da hortaz emakumeak lankarga gehitu bat, nik esango nuke, eman dula, errekonozimentu gabea, ez da, eta azken batean hortiken ulertu ezakigu baita ere historikoki bagizarte segurantzan altan ematea izan dela errebindikazio nagusitako bat emakume baserritarren kasuan, azken batean ba behintzat lan baldintza edo lan eskubide hoietan ba eukitzeko ba lan eskubide hoiek, ezta? Eta aldi berean baita ere zaintzan gizonei eskatze hori ba parte hartu behar dutela eta denon egin beharra dela baita ere, ezta? Hortaz, nik usten dut, pixkat hoi izan dela, historikoki, askotan errekonozimendurik euki ezarren, ba, emakumeak eramandun emakumeek, ez da, ez zei gustatzen emakume batetaz hitz egitea, iruditzen zaitelako emakume askotarikoak daudela, eta ez da, hola, hola, ez zei hegemonia hitz egitea gustatzen, ez da. Baina usten dut, aitortza bat, bai, egin beharra dukagula gizarte moduan ere, ez da. Egindako lan guzti hori, eta ikustezin, eta ikuste, bai, ez dana ikusi, eta ez dana balorean jarri ere. Gerora, gaur egunera begira, igual, ba beste forma batzuk, ez daki kolektibogoak, eta ere, jundia egiten, eta gian horiek ematen dute bide, ba beste era batera antolatu alizateko baita ere, eta ez, ba rol genero, bueno, rol horiek, eta pixka bat gainditzeko, baina, bueno, horreren ikusten lanketa konstiente bat egin behar dela, eta askotan inertziak, urgentziak, garrantzitsua, garrantzi duna urgentziak beti irabazten du, eta, bueno, ba, bueno, la, nik usten dut oraindik ere gizarte moduan badaukagula erronka. Bai, hemen parentesi txikitxe bat irikiko dugu, ze esango dugu, bai, emakume baserretarra zitze egingo dugula, eta esan duzun bezala, ba, maika eredu daude, ez dago bat bakarra, modu askotako bizipenak bildu daitezke, guk generiko xamarrean hitz egingo dugula, ba, bueno, norbait, zerbait hildu behar diogulako, eta aterako ditugula, nabardurak eta salbuespenak eta aterako direla, baina, bueno, pixka eta grosso modo ibiltzera derrigortuta egongo garela gaurkoan. Eta aipatu dituzu generoari dagozkion rolak, eta baserrian bai gertatzen da agian zerbait estrainoa izan daitekena, ez? Eta bada, batetik oso lan estereotipatuak eta rolak oso banatuak egon daitezkela ikus dezakegu, aldi berean, emakume baserritar hori bada oso aldunduta dagoena, eta denerako gai dena, eta behar balin bada traktore hartu dezakeena, edo bai esan duzu bezala, ez? Ba, premiaren arabera bestelako lan batzuk hartzeko gaitasuna eta bueno, iniziatiba izan dezakeena, ez? Hor nola bereizten dira horiek edo rol banaketa hori hortan ze ikusten duzu zuek edo zein abarlura egon daitezke? Nik ez dakit olako ez pixka bat nik usten dut beharrak eraginda egindako gauza diala ez dala hanbeste kontzienteki edo ez dakit baserriko lanak pixka bat lehengo erantzun berdinera jungo nintzake, ez da, azkenean ikusten dut baserriko lan hoiek eskatzen dutela pixka bat danetik egin alizatea, eta danetik egin behar izatea, ez aliz egin izatea bizitea, egin behar izatea, eta hortan ba, emakumeak ere ba, egin izan dute. Beraz, parekidetasun hori pixkate faltxua da izan daitekela. Bai, dudari gabe. Hortik sortu zen, etxaldeko emakumeak taldearen beharra edo zuek elkartu egin zineten, emakumeak elkartu zineten, zeri erantzun asmoz? Nik uste dut hemen ere garrantzitsua dela hori
kontutan hartzea, ez da, ez gabiltzala guk sortuaz edo ez dakit bakarrik sortuaz edo, ez? Nik uste dut aurretik aipatutako emakume guztioien lan eta borroka guzti hori eskubideak lortzen juteko guzti horren ondorio bat gehala, eta gaur egunean ba, ondorio, historia kolektibo guzti horren ondorio moduan gaudela momentu honetan ba, etxaldeko emakumeetan, baina historikoki egon dian beste ba, bueno, beste erabatzetan edo elkartze hoietan, esan bezala agian gizarte segurantzaren aldarrikapena gaur egunean ez da gure aldarrikapen nagusia, baina beste aldarrikapen batzuk nik aurreagoko emakumeetan ikusitakoak berdin jarraitzen da. Ez da adibidez, ba elikagai ekoizle moduan gure papera eta gure rola ba, aitortze alde hortan. Ez da nik usten dut beste aitortza bat emakume baserritarrari egin behartzaiona dala, bagoen espazio askotan hitz egiten dugu agroekologiari buruz edo baserri ereduari buruz edo ez, eta industrializazio garai hori tartean izanik, baina mantentzen lan handia egin duen pertsona edo egin dutenak bai izan dira emakumeak, ezta? Eta nik gusten dut aitortza hori hortan oraindik ere errebindikazio hortan oraindik ere gure txikitasunetik gure etxe bueltako nekazaritza hori, gure tokiko elikadura osasuntsuak, gure ekonomia lokalak indartzeari, harremanak bestera bat egiteari, hortan emakumeek egin duten lan hori, edo emakumeok elikagaiak ekoiztetikan ari naiz, egiten dugun lan hori aitortzea, eta hori balorea ematea, beste nekazaritza mota batzuen harrean, hori bala gure aldarrikapen nagusietako bat. Eta beste aldarrikapen bat ere datorrena historikoki zaintzarena, ez orain, ba bueno, ez suertez lortu da erdigunean jartzea aldarrikapen hori, baina lehen aipatu bezala emakumeek baserri munduko emakumeek historikoki eskatu dute edo errekonozimendu hori gizonezkoari kontzientzia hartze hori, parte hartze hori baita ere bere ez ba etxeko lanetan esango dugu edo gauza holako gauzetan baita ere, eta hori zaintzari ere balorea ematea, zaintzak erdigunean jartzea, beste sistema batzuk sortzea, zaintza sistema kolektiboa, bueno, ez, orain ikusten aiganek mugimendu feminista geren eskutik ere, ba guzti hori ere gure errebindikazio bat izan dela. Ta nola egiten dugu edo zer egiten dugu, ba guretzat garrantzitsua da elkartzea. Azken batean, baserriak ere badauka fama bat, ez, ba, isolatua egotean nahi, edo bakoitza, leku bakoitzan lan asko, eta ordan denbora gutxi beste gauzetarako edo esango dugu. Eta guretzat, ba, auzolanak badira, ba, puntu garrantzitsu bat edo, nun emakumeak, emakumeen artean, ba, elkartu, emakume baserritarrak esan nahi, eta emakumeak esaten dut, era guztitako eta ez emakume bakarrik, baita ere beste dibertsitateak, eta bueno, esan nahi dut, hortikan elkartu eta bueno, ba, hasteko bai ba beste bari lagundu behar duen lanean, ba izan daiteke invernadero bat garbitzen edo ez dakit oiategi bat pintatzen edo dena delakoan, elkargu negozio bat ere esan nahi bazkari bat edo tortu bat edo zerbait egon, eta baina gero baita ere formazio edo batek eduki dezaken behar espezifiko bati buruz hitz egin edo elkar laguntzeko, hori bada ba gure elkartzeko modu bat, ezta? Komunitate bat osatzeko bai. Ezinbesteko puntu bat. Bai. Eta aipatuz dituzun bi puntu horiek, batetik elikaduraren eta bestea zaintzarena, eta nik hori itzen dute bia kanpesinaren txostenen batean edo agertu zen duela, urte morloxka batekoa zen, baina nola biak elkarlotuta dauden azkenean, ez? Emakumeak hartu emakumeen meari jarri balen bazaio familia zaintzaren ardura, ez dula elikadurari begira asko begiratuko diola, eta zentzu horretan alik eta elikagai osasuntxuenak bilduko dituela, eta hortik datorrela baita ere ba beste eredu bat ba bestearen eta agroekologiaren alde nahita edo nahi gabe, baina helburu jakin batekin egitea, ez? Eta azkenean bioiek ze batzuetan desberdin hartzen ditugula, baina bueno, oso elkarrekin oso lotuta daudela. Eta bueno, etxaldeko emakumeekin jarraituz, etxalderen barruan zaudetela ere aipatuko dugu, eta nahiko nuke kontatzea pixka batea talde zabal horren barruan zer nolako funtzionamendua daukazuen, ea bilerak, zuen bilerak egingo dituzue, etxaldeko orokorrak ere izango dituzue, eta bertan ze parte hartze daukazue edo azken batean hala da, ezta, ba gure bilerak edo etxaldeko emakume moduan ba
badaukagu bilbide bat eta etxalde moduan bilera horietan edo mai eragile bat edo esango dugu daola besteak beste eta horretan etxaldeko emakumetan parte hartzen dugun emakume askok parte hartzen dugu, ezta? Edo partaidetza daukagu hortaz hor badago olako sanai konexio zuzen bat. Minun ikusten da talde misto guztietan pasatzen den bezala, gauza batzuk erresagoa dira eta beste gauza batzuk komplikatuagoa dira edo bide gehiago behar dute edo ez dakit lanketa gehiago behar dute edo eta ikusten dut ez dala etxalde ere ez dala hortatikan kanpo situatzen edo esan nahi. Ez da ikusten dut mugimendu moduan argi xamar ikusten dala egin beharreko bide bat dala guk etxaldeko emakumeetatikan beti esaten dugu elikadura burujabetza pixkat lehen aipatzen aizinanan ariranik elikadura burujabetza feminismoz blaitu nahi degula edo eta feminismoa elikadura burujabetzaz, ez da, hola, oso politia geratzen da, baina ez, hori aipatzen dugu eta nik usten dut mugimendu moduan, etxalde moduan ikusten dala, hori bide hori egin behar dala, eta bueno, bide horretan gabiltza, eta bueno, batzutan gehiago asmatzen da, beste batzutan gehiago kostatzen da, baina nik usten dut hori gizarte moduan bezala xen, ez da? Azkenean, gu parte hartzen nahi gehan pertsonok, ekar, ez dugu uste, emakumea garelako parte hart, ez dakit nola, esan gure tokia berdugula, emakume izate utxagati, baizik eta ekarpen bat egiten diogulako mugimenduari, eta denon onareako beste ikuspuntu batzuk, eta hegemonia hortatikan, beste dibertsitate batzuk, eta ez emakumeak bakarrik, aipatzen nahi nahi zen moduan, oraindik guk ere lanketa bat egiten nahi gehana da, baina beste dibertsitateak ere nola kokatzen dira, landagunean, baserri munduan, eta ez, baze tokize behar dituzte hori dena guretzat ere erronka, bada ez daukagu formula magikorik, bidea, ez dakite, bakigun orantza jo nahi dugun, baina, bidea egiten saiatzen ari gara. Zentzu horretan, eta, emakumen taldea dagoen bezala, gizonen talde bat egotea interesgarri ikusiko zenduke, ezagit, gizone esan behar dugun, edo botere dun eta hegemonia dun sujetu horien talde bat interesgarri ikusiko zenuke, beharrezkoa ote den ere, batetik da alduntzea, baina bestetik desarmatzea ere egin beharko da. Nik ez dut esango nola egin behar dan, ez dakit ez naiz, ez dan ere estiloa. Baina nik usten detena bai da, edo pentsat ikusten deguna bai da, maskulinitate hegemoniko hori kuestionatu behar dela. Zein dan forma talde baten bitartez izan behar duen, edo nola egin behar dan, baina bai kuestionatu behar dela, eta noski privilegio puntu hortatikan bizidianak, edo egiten dutenak, kuestionatu behar dutela. Guk egin dezakegu lanketa bat, baina azken batean, maskulinitate hegemoniko hori bizi dut, sanait egiten dutenak, ez badute horreko kuestionamentu bat egiten, ez badute, ez badia konstiente egiten, beraien privilegio hortatikan beste dibertsitate batzuei emakume egoera desberdintasun egoerak sortzen dizkietela, eta horrek injustizia bat, injustizia egoerak sortzen dituela, nik zaila ikusten dut, eta ez bakarrikan kuestionatzea, baizik eta gero eraldaketarako bideak beraiek ere jartzea, eta ez baiote eraldaketa horri bide ematen, zaila ikusten dut egia esan, benetako gizarte justuago baterantzako edo parekide baterantzako pausoak ematen jutea. Iazko urteari helduko diogu, bazelako ez egite inflexio puntu bat izan daitekeen, baina oso puntu garrantzitsu bat izan zen behintzat, azaroak 30-ko greban, emakume nekazariak edo baserri mundu ere integratu zela eta aldarrikapenetan izan zuela leku oso esanguratsua. Alde horretatik, ze lan egiten ari zaete mugimendu feministarekin, edo nola aipatu duzulen ere ez, elkar blaitu behar horretan, nola ari zaete etxaldetik lanean? Bai, azaron 30-ra junda guk zaintza sistema erdigunera ekartzea edo zaintza sistema kolektibo publiko eta komunitario bat egitea eta gaia zentralizatzera etorri zanean guk oso garbi ikusi genuen ez hor gure ekarpena edo guk hor geneukan ekarpena azken baten, ez da azken baten gu eta ikusten genuen azan pixka bat zaintza bat eta zitziten eganean aurretikan pertsonen zaintza zedo itzitenean hortikan bizitza beraren zaintza eta zitzeiten itzein behar daukagula, ez da, eta bizitza beraren zaintza zitzite degunean, ez da bakarrikan pertsonak, badia animaliak, badia gure aziak, gure lurraldeak, gure lurra eta barretz, eta azken batean hori da guk egunerokotasunean egiten degun gauza, eta hortaz konexio hori hain garbi ikusten genuen, eta baita ere
zaintza sistema bat antolatzeko beharrezkoa dela, elikadura sistema bat antolatzea baita ere, eta horrere ba konexioa garbi-garbi ikusten dugu, elikagai osasuntxuak ba ekoizten jarduten degulako, edo alegin hori egiten degulako behintzat. Baina, bueno, horrezta hasi gure kitzat mugimendu feministarekin gure lanketa, ez da guk lehen ez eta ipatu, baina guretzat beste puntu garrantzitsu badia aliantzak, usten dugu aldaketa hontan beharrezkoa dela aliantzak egitea, guk bakarrik ez goazela inora, eta hor bidean mugarri bezala, eta bueno, mugimendu feminista aliantza estrategikoietako bat ikusi dugu aspalditik, eta kaso mugarri moduan izan leike 2015an hemendikan mugimendu emakumeen mugimendu martxa pasa zanean, uste leloa zala gure gurputza gure lurraldeak edo lako gauzat, baina bueno, elementu bat bazen hasiak. Eta hor hasi banku bat egin genuen, eta hor ere ba gure ekarpena, ez, ba oso gurea sentitu genuen, eta ba hor egin genuen olako gerturapen bat, eta hortikan aurrera jarraitu dugu mugimendu feministakin, ba bai beraie guri askotan deitzen digutelako edo saiatzen dialako, jo, ba hontan parte hartzea gustatuko litzaiguke edo, ez? Ikustekoa da, adibidez, grebara begira, ba, aldarrikapen den taulan, agroekologia ba, bestea eta sustatzea grebako aldarrikapen den taulan sartu izan zala, ez da, eta ba, pixkatoria jendan sartzen ere ba, lortu izan zala, edo ba, eguneko egituratzean bertan, ba, bazkari orduan, bertako produktuako eta emakumeek ekoitzitako produktuak lehen este, eta bueno, gero, leku bakoitzan aldan egiten da, eta hori badakigu prozesuaren parte dela, ez da, baina guretzat garrantzitsu izan da, aitortza hori baita ere mugimendu feministak nolabait saiakera hori eta interes hori beti elkarlanerako, eta gure aldetikan ere ba, aipatu gendun momentuan esaten dizut 2015-etik amintzat nahiko jarraiko tasunarekin egiten dugun lan bada, eta hemendik aurrera ere ba, guretzat ba, bai, gure helburua balin bada, elikadura burujabetza, feminismoz blaitzea, eta alderantziz, bai, beharrezkoa da jarraitzea sakontzen, ez da? Eta ikusten, ba, kontutan hartuta, ba, gian mugimendu feministak diskurtso urbanogo batetikan lan egiten duela orokorrean edo esango dugu, eta guk gure feminismoa eta agro ekofeminismoa eta abar kontzeptu, nien aizo sozalea kontzeptuena, baino egia da baulako lanketak ere egiten ditugula, ez da, ba, pixka bat guretikan sentitzeko gertu. Bai, eta egia da baita ere askotan dikotomietara jotzen dugula, ez, eta edo feminista edo baserretarra edo urbanoa edo rurala, eta hor mugitzen den horretan, bueno, adar asko ere iriki daitezke, zuek, langile ikuspegira itzuleta pixka bat, zure ustez, zer da garrantzitsua edo, zertan bereizten da lurrari hain lotutako lanbide bat izateak? Nik uste dut hor, garrantzitsua dela interkonexioa, adibidez, esa inguru ginoarekin, eta bizitza ulertzeko forma bera, ez da, guk oso, eta horregatik mugimendu feministarekin oso ondo elkartzen geha edo, ez da, guk, azkenean gure lanbideak bizitza zentroan jartzen dulako, ezinbestean, guk ezin dugu, edo guk ez dugu natura erabilina, edo ez dakit nola esan, natura gure menpeko egina, edo interkonexio hori egunerokotasunen oso gar ikusten dugu, behar dugu elkarbizitza bat denon onerako, ez da. Orduan ikusten dut hori badala elementu klabe bat, ez da, puntu honetan, eta gure lanbideak daukana eredu jakin bat eta zaina izten denbora guztian, esan nahi dut, lurra elertutako bat, elikagai osasuntxoa sortu nahi dituen nekazaritza bat, komunidade, esan nahi, kapitala zentroan jarri garren, bizitza bera, edo bizitzaren mantentzea, ez, ekonomia feministak esaten du bezala, bizitzaren mantentzea bera helburu duen nekazaritza bat, errespetuzko nekazaritza bat, bai pertsonekin eta bai inguru giroarekin eta beste gainontzeko guztiarekin. Bide horretan, eta pixkat bide egin nahi nuen, ez egitea traketxia marrez dutena izan geratu, baina lehen aipatu duzulako ere kasu horretan, ez, eta orain ere gara pixka bat ba, irikoak edo baserriatik lan egiten dutenak eta lurraren konexia eta hori dena, baina hortartean bestelako eredu morlo bat ere badago, eta lehen aipatu diguzu ba, kasu horretan eredu mistoak ze ekarpen egin dezaken, izan daitekelako ba, bi alderdiekin ere oso lotuta dagoena, ez? Ez dela, baserretarra ez dela zertan erabat landa eremuan dagoena izan,
ez da, ba, eremu urbano hori ere ez dela zertan berean ertxiki itxita dagoen elementu bat izan. Hor, tarte horretan, zertan, eredu bezala, zertan laguntzen dugu, eredu misto horrek? Nik usten dut, hor bai, konexio hori, ez? Nik usten dut gaur egungo gizarteak orokorren eta ikusirik baitare nekazal munduan zenbat pertsona ba, ez, gauden, eta gehiago olako eredu industrializatu edo eskatzen duena ba, lur asko, makinari asko, abelburu asko, edo ez, hori, esan nahi dut, azken batean, oso sektorea jakina da, ez da hola bere momentu egonenean esango dugu, edo ez da gutxitzen nahi dela, gero eta jende gutxigo gaudela hortik bizitzen edo, eta beste aldetikan horrek ekartzen du deskonexio handi bat, ez da, esan nahi detena da. Gure gurasoen garaian, edo lehenagoko garai batzutan, agian etzan biziko hortatik bakarrikan, ez da? Baina konexio hori naturarekin, konexio hori landa mundu inguruarekin, konexio hori askoz gehiago mantentzen zen, ba, segurasko, ba, mantentzen zalako baratze bat, mantentzen zalako behi batzuk, mantentzen zalako ekonomia familiar esango dugu edo baserri inguru hori. Eta pixka mistoak horri erantzuten dio erabatean, esan nahi dute egin dezake bere errentaren zati bat kanpotik etorri daiteke, baina albidetu dezake era berean, ba, bueno, bere inguruan dauzkan lur batzuek, ba, mantentzea orain askotan, ez dakit erentzian etortzen dira lurrak eta ez dakizu nun dauden ere, edo, bueno, bate garbitzen baditu, edo bestela garbitu gabe, ere eta ez da bakarrikan ekonomia, bada paisajea, bada gure kultura, bada, ez, gauza asko, ez da faktore bakarra baizik eta gauza asko galtzen dira, eta nik usten dut egoera mistorrek alde batetikan edo nekazari mistoa edo deitzen zaion horrek alde batetikan bai ekartzen dula lotura edo nekazaritza mantentzea eta beste era batetikan ere bai kultura bai gure aberastasun beste erabateko ondare komuna dana ere ekartzea eta konexio hori mantentzea. Aipatu duzu pixka bat, ez, erentzian jasotzen direnak eta titularitatea eta jabetzak eta hartu litezke, ez da gara zuzenean horretan sartuko, baina bai egingo diogun mentzio Leire Milikoak aterazuelako liburu bat, eta bertan agertzen zen puntuetako bat da emakumeek dituzten zailtasunak parte hartze politikorako. Oraindik ere hala dela ikusten duzu? Hombre, nik usten dut horrek erantzuten diola lehen aipatutako konstrukzio sozial horri. Ez da, guri esan digute beti, bagu eremu pribaturako, ez, eremu pribatu hori dala gurea, hortaz, ez, etxeko lana, edo esanet barruko lana, ez dala hain publiko, hortaz, parte hartze baten nahi duzu, baina horren kontra, esan nahi etena da, ez garala abitzen ere iritziz, puntu berdinetik, edo ez, ja horren kontra egin behar dezu alegin bat, ez da, niri esan diate, erabate esateko historikoki, nire eremu pribaturako edo ez, emakume moduan, netoki hori dala, hortaz horri esfuerzo bat egin behar dut horren aurka egiteko. Zaintza lanak, beti beste antzako lanak dianak, ez daukatena ez ordutegirik, ez beti beste emana egon behar hortan, horrek ere horren aurka egitea, eta ez bakarri denborateatzea, baina baita ere askotan ez ze pentsatzen dugun, ez da nola ze, esan nahi, ze karga mental ekartzen dugun horrek, horren aurka egitea ere beste esfuerzo bada. Norberak hitza hartzeko, kapaza dela, legitimatua dagola hitz egiteko, horri ere esfuerzo bat egin behar dio. Horre guztiak ez du laguntzen esateko politikoki edo, esan eta beste esparruetan parte hartze politiko hori eman alizateko. Ez da, esfuerzo asko hori egin behar zaio, aurre egin behar zaio, hortara abitzeko. Ez da, eta gero eskerrak hor, nik usten dut, lan asko indala eta beti ondiala espazioak emakumen artean eta emakumen esaten denean arraitzen dut dola esaten, baina ez elkartzeko eta alkarri laguntzeko, alkarri indarre mateko, ezakit prestatzeko guk inoiz hitzartze bat hartu behar izan denean, hainbaten artean elkartu batek hartuko du hitza noski, baina ez diskurtso bat edo prestatu eta pixkat olako lanketak eman diala, eta historikoki ere, nik usten dut, merkatuak, berak, herritako merkatuak, makumeak, elkartzeko, eta pixka bat,
ez dakit alduntze, baina bai, alduntze hori eman altzeteko espazio importanteak izan dira, ez da. Hortaz, guzti horrekin, bueno, nik uste ere prozesu bat ematen nahi dela, eta bada gola, ez, ba, ikusten dira aurrerapen batzuk. Lege aldera bagoaz, legediari begiratu nahi badiogu, esateko, ba, egia da, 2015ean, EAen, emakume baserritarraren, bueno, emakume nekazariaren estatutua onartua izan zala, legebiltzarrean hau batez, eta hor, oi, bere lan hildoetako bat edo, ataletako bat badala, nekazalerakundeetan eta elkarteetan, ba, emakumeen parte hartze politikoa indartze, ez da, eta egun 140 izan behar du, legez, ba, emakumezkoena. Horrek hori dago lotua kasu honetan badiru laguntzei, ez da? Ez badala, badiru laguntza elkartorrek ez du jasoko. Horrekin, ba, bi alde dauzkagu. Alde batetikan, egia da emakumeek espazio horiek hartu ditzazketela edo emakumeek espazioetan hartuko diela, baina lehen aipatu dugun kuestionamendu hori ezpada egiten, ba, benetako eraldaketa bat edo benetako parte hartze politiko efikaz edo efektibo bat emateko, ba, orain egin uzet pixkat hankamotz geratzen dela edo hortikan, ba, bai, pauso batzuk gehiago eman beharra dagoela, ba, mentalidade aldean eta benetan efektiboa izateko parte hartze hori. Hori bada lan lerroetako bat eta beste eta aipatu duzunez ere nola diskurtsiboki lantzea eta taldeko bai indar bat osatze horretan, gero aspaldi xamarretik, baina bueno, gero eta presenteago ditugu etxeko langileen auziak ere, eta etxaldeko emakumeetatik badaukazue harremana beraietik, ze batetik etxeko langileak imaginatzen ditugu, nik behintzate imaginariari egin dio golden aipamen, eta bada herrian imaginatzen dituan gauza batzuk, baina gero, baserretara balen bagoaz, batetik soroko langile bezala, baina etxeko langile bezala ere, badago oso egoera, bueno, ba, prekarizatu bat izan daiteken, eta zuek horretan ere bazabiltzate. Bai, esan da bezala, pixka bat aurrera lanketa bat egiten nahi gara, edo ikusten nahi gana da, edo guretzat ere erronka badana, eta ardura badana, askotan zer erreproduzitzen ari garen, edo, esateko, ez da, ze orain lan guzti horiek lehen emakumeak egin dituenak ikusi gabe, edo era prekarizatu batean, zuk aipatu bezala, ba, konturatzen nahi gara, askotan orain migranteen kolektiboak egiten nahi gala, eta gure ardura da ez errepikatzea, ez erreproduzitzea, ba, injustizio horiek, ez da, hortaz, guretzat, bada lan hildo bat edo kontutan hartzekoa eskatzen dugun enean pertsona guztientzako eskubide berdinak ikustea ba, pixka bat migrante, kolektibo migranteekin, ba, baserrietan, ba, batez ere lan hoietan ze pasatzen ari den, zein da den, eta askotan zailtasuna dauzkagu baita ere ba, konektatzeko edo esan nahi jakiteko alakoan dago eta ez badatuak falta zaizkigu, eta bueno, lanketa hori egiten nahi gara pixka bat, hasteko eta behin ezagutzeko, ikusteko zein den errealitatea eta ikusteko ba, zeintzuk dauden, nun dauden eta guzti horrekin eta entzuteko, ze askotan daukagu itura besteengatik hitz egiteko eta ez dakit normalean ba, ez parte hartzeko eta ikusten dugulako justizia esanet beste eraldaketa bana ibalen badu gizarte justuago baterako eta horren baserri munduak ekarpen bat egingo badio ba, dibertsitateari espazio eman bertzaiola, eta dano daukagula aportazio bat esango dugu, ba, gure baserri eredu hontan, ba, bueno, ez, ba, beste erabateko, ba, ez dakit nola esan, errealitate justuago batera edo emateko, eta denontzako bizigarria den, eta bizitzak erdigunean jartzea goazen ez, eta zaintzak, ba, denontzak bizigarria den baserri eredu bat egiteko. Ba, ez dago, beto esaterik alazne, eta ez dakizu ezea arnaz ematen dugu zuen lanak irakurri besterik ez dago. Ba, bueno, esperantza puntxi bat ere pizteko, eskerrik asko gurean izateagatik, ongi iruditzen bazaizu, hemen txe utziko dugu. Eskerrik asko zuen. Eta entzuleak agurtzeko garaia iritsi zait, baina aurretik beste mezu bat ere bai, Amilubi elkartea izan dugulako askotan izpide, eta proiektuari delako boletoak saltzen, euren proiektuari ba, beste pauso bat emateko, eta horretarako, ba, guri ere iritsi zaigu gure, ez dakit nola esan, izango da gure suertetxoa edo oso barrutik bizitzearen sari, bi sari bikoitzen mandizkigutelako opari, zuk ere parte hartu dezakezun nahi baduzu, eh? Eta beraz, ba, gaurko saiotik bi sari dun alteratzeko aukera badugu, bi sari bikoitz, beraz, lau sari dun. Eneko utxekin lurrarekin konexio saio bat, da Amilubin bertan emango dena, umorezko konexio saio bat, eta horretarako,
Be informazioa lortu ezakezue amilubi.eus atarian, baina zozketan parte hartzeko guri argiara idatzi beharko duzue 688-86-9-4-5 telefonora, aspaldi xamar, telefono hau esan gabe, baina berriz esango dut, 688-86-9-4-5 telefonora, ba, WhatsApp bat, Telegram bat, SMS bat, nahi duzuena bidali beharko duzue, eta gure saioa, egonarria saioa, lurrari entzuten dion saioa denez gero, eta neuko utxekin izango zaretenez, ba, galdetu nahi dizuegu. Zer esango zeniokete lurrari? Hori erantzun da, eneko utxekin, ba, lurrarekin konexio saio bat izan dezakezue opari. Eta horrelaxe esan da, ba, hementxe agortuko gara. Betikoa, argia.eus eta bizibaratzea atarietan izango duzue gaurko saioa besteekin batera entzun gai, eta aurrerago, ba, saio gehiago. Eskerrik asko, Alazne, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Ongi izan.